Meta y han hecho grande a las 6 horas de Euskadi, una fiesta que hoy se celebra por 21ª vez. La competición de pista contará hoy con 13 parejas, los helvéticos Ricci y Béchard, vencedores en el 95, y los italianos Martinello y Villa, triunfadores en el 96, son los firmes candidatos a la victoria, sin olvidar al dúo español formado por Llaneras y Alzamora, últimos ganadores del evento. Sin embargo, muchas de las... Ambos han dejado huella entre los aficionados vascos y qué mejor despedida que la de hoy para un Buño ya retirado y para un Chiappucci a punto de hacerlo. La terna de celebridades italianas la completa Il Velo Cipollini. El porte y la elegancia llevado a la bicicleta. Cipollini mantendrá un atractivo codo a codo con nuestro Abraham Olano, que hoy además será homenajeado por esos excelentes triunfos logrados en el 98. El match omnium que enfrentará a Cipollini y a Olano va a constar de dos mangas de velocidad, una de persecución y una última de 200 metros con salida lanzada. El espectáculo ciclista, la fiesta, se completará con deporte rural, música, bercholaris, minimotos y acrobacias en moto. Mikel Mindeguía, Olasagasti y Donato Larrechea medirán sus fuerzas en el corte de troncos. Inuarve se enfrentará nuevamente a Inglaterra en la categoría de 560 kilos. La fiesta está preparada y ustedes podrán seguirla a partir de las 3:30 de la tarde por nuestro primer canal. Miñaramendi, baita Iñigo Aiestaran, baita Koldo Aldalur gure lankideak ere. Ikuskizunak, Euskadiko sei orduetan, baina badakizue, txerrindularitzaz gain, beste zenbait kirolek ere, izan ohi dutela tartea, tarte polita gainera, eta aurtengo ekitaldia ere, ba, aurrekoen bidetik joango da. Txerrindularitza alorrari dagokionez, jadanik lehen Amerikarra jokuan da, bizi hasi da gainera lehiaketa, Ricci eta Béchard. Edizio irabazteko favoritorik nagusienak, jadanik itzuli bat hartuta dira, hor dituzue. Anoetako belodromoan parte hartzen ari diren amairu pikoteak, Llanera Saltzamora iazko irabazleak dira horiek, Buño eta Chiappucci errepidean hainbat zeresan emandako italiarrak hemen dira, Ricci eta Béchard, pistarra dira hauek, Martinello eta Villa, bi bikote hauek dira, ba, jakitun gehienen ustez, edizio irabazteko favoritorik nagusienak, De Wilde eta Capes, hauek errepidean ibilitakoak, gaur egun pistan dabiltzanak dira, Baffi eta Colinelli, Baffi ere errepidean txirrindulari ezaguna izana da, Golf eta Torik, Hales eta Madsen, La Paz eta Steinbeck, Van Slick zen parte hartzeko, baina azkenean Steinbeck izango da, Moreno eta Cabrero, Espainiarrak, eta Euskal Ordezkaritzari dagokionean, ba, amaik, amabi eta amairu zenbakiaz ari diren, Zubeldia eta Martinez, Euskaltel Euskadikoak, Miner eta Astarloa eta Maeztu eta Astorlaza. Hoietxek dira, 21. ekitaldi honetan parte hartzen ari diren txirrindulariak. Dela gutxi positibo eman du. Lau txirrindulari. Igor Miner goikaldean, bere ondoan Jani Buño. Moreno ere hor da. Eta, oker ez panaiz, La Paz, bekaldean. Ia zeinek lortzen duen, Hales da bekaldeko, zortzia. Moreno, Andaluziarra, joko olimpikoetan urrezko domina lortu zuena, Jani Buño. Buño ez aurkezten idear, eta Igor Miner, buruan jartzera doana. Motoraren atzekaldean egin beharko dituzte itzuliak. Motor aurretik kentzean, esprina. Kerin proba, proba berezia da. Hemen ukalondoak eta erabiltzea libre da. Hori bai, esan dugu lehen ere eskua beti manilarari itxatxia. Bueno, hori reglamentua ez da, hemen bakarrik baita ere beste probetan, karreterako probetan da hori eta eskua ez da zuken nubea baina eman nire ziga, baina bueno, askotan ba, getxean dut ez da zer gertatzen ez. Hemen ikusten dugu oso garbi dikola ez dutera ez dira saiatzen lehenengo toki hori bilatzen lehen esan dugu bezala, ba, ez da beste belodrotan bezala horren garantzia zegatik oso luzea da eta ematen du gero astia o astia o depora ba, aurretzeko, remontatzeko. Hernani Arredoa, motozalearen atzean jarri eta Igor Miner.
toki batzutan azkarro joten da bezetan mantxoago eta orduan ba ez dira antza handikoago berdina izaten proba guztiak. Lehen txerrindulerak berotzen ari zirela, ordu biterdiak aldera edo izan da. Motozaleari gurpi balde hartu zaio eta hor joan da hankaz gora, motozalea. Ez du minik hartu. Hor ikusi dugu Eduardo Escobar medikoaren gana hurbildu da. Zeperri jaurrekoa edo hartzekoa. Ez dakit zepestaldean izan da. Guk zarata entzun dugu. Eta gero ikusi dugu motozalea hankaz gora. Eta bezala ez du ordea minik hartu. Hor dute kanpaia, motozalea kendu da, Igor Minerburua, beratxea Moreno, Heinz eta Jani Buño. Igor Miner, bizi-bizi Igor Miner, Moreno bere bila. Tartea jaten ari da Andaluziarra, Igor Miner orain din buruan. Eusten Nion Hernani Errak, bai. Miner eta Moreno pasadira. Igor Miner eta Moreno finalerako. Bai, pozni jendea. Bai, eta gaina... Bueno, txalotzekoa da, zelian, minere bere morala ikutatu nun onko dan ez da. Horizna da mailean korritzeko modua uste pasakan eta, bueno, badaki ja guan dela hilabete hori ja, ez da la talde hori sortuko. Eta meritu handi hau, ba, hemen txindoria maila hortako gana behakin hori irabaztea eta hor saiatzen dugu ba go hondiekin gaur nik lehen saten zera uste behetzeko agurri izango dela eta gire esan ba, jendeak hori estibatu dut eta txalo beroa ematen dugu. Oso urretetik jodu Igor Minerre eta eut txindio buruari. Ba, nik izan dute, bueno, Luzia dela eta ematen dut zaten bora, baina gire esan oso azka zonda eta orduan ba, ez dute plantzeko modurik izan. Ordu ze berriz ere Igor Miner. Apizantu maian, lasterketa asko irabazetako txerrindularia da, lasterketa garrantzitsua gainera, oso esprint politeko gizasemea. Hernaniarrak horre daztu suerterik izan, profesionaletarako hitza eman azuen. Pedro Muñoz eta Hortelanok. Egin behar zuten talde horretan tartetxo egin azuen, eta azkenean talde hori aterako estenez. Dizek eta utzi egin beharko du. Gainera berriz, hor duzu esprina, oso polita Igor Mineren proba. Urrutetik jodu eta utzi egin dio buruari. Igorren txan, Jani Buño ondia, honek dizek eta utzi du. Eta hemen txadokagu, aldamenean, nahi izan ezkero galdera para bat egiteko. Bai, nigo aurrera. Bueno, Jani, parece que esta es tu última temporada y que dices adiós muchos recuerdos y quieres terminar aquí en San Sebastián dejando un buen sabor de boca a la gente. Esta afición, una afición muy particular para mí, porque el País Vasco es muy importante para el ciclismo mundial. Bueno, esta última carrera su pista, sí, vale, estoy aquí en la última carrera su pista y voy a terminar mi temporada, mi carrera. Supongo que has conseguido cosas muy importantes en el mundo del ciclismo y te dará pena dejarlo. Sí, me da mucha pena salir a este mundo porque el mundo para mí es muy importante, está la mi vida aquí. Bueno, pero termina esta vida, empiezo una vida normal, espero de... gana otra cosa en la vida normal. Vida normal, pero creo que ligada también al ciclismo, ¿no? En alguna escuela de chavales. Sí, bueno, esto en la federación tengo, sí, un programa, pero no es un trabajo para mí, es un tiempo libre. Pero tengo que ahora trabajar para Shimano Italia y también para la MAPEI como azienda, no como equipo, como azienda. Vale, vamos a ver, yo ciclismo estoy ligado también, vamos a ver. Gracias y que te vaya bien en esa nueva vida. Espero. Gracias a vosotros, a todo el pueblo y el público, la afición vasca. Nada. Eskerrik asko. Hogeita hamabost urte ditu gaur egun Jani Buñok. Eta orain Velodromoan personaldeko pankarta ari dira. Eta guztien urtero bezalako. Hau dela gaurko itzuli gorrena. Pero ez nena, txiko gara gura inbertsua justatzen, ha? Zinio, ahi estaran hemen izan da, Inigo. Hai. Zer moduzkoak?
Zermozko bertsoak idio dituzte ezkizu. Hauek aizik kantatzea ia, ia zinezko da, eta jakina bosna bertso kantatu dituzte, eta txukun asko gainera. Urteko saiorik laburren eta emankorren hau izaten da, eta gustura etorri dira bi bertsolari hauek. Beno, bertsolariak alde batera utzita, lehen momentu batean hor ikusi ditugu, Buño eta Kiaputxirekin, Ruben Beloki eta Jorge Nagore pilotariak. Abra nolano hor duzue, rodilloan, joetake. Abiadura probarako jadanik berotzen hasita. Orain Amerikarrerako bigarren saioa izango dugu. Ordu erdiko Amerikarrerako saioa. Gogoratu sailkapena Jaun Andreok, Euskadiko sei orduetan. Arratsaldeko postako gutxi pasatxo. Lehen tokian, Risi eta Besar. Suitzarra daude, 29 punturekin, puntuetan berdinduta, Kevin finala jokatu ondoren, Martinelo eta Bila, beste inbeste puntu baitituzte, 29 hauek ere, Pafik eta Kolonelik, 10 puntu, Neguildek eta Kapesek 9, Iazko irabazelek, Llanerasek eta Altzamorak 5, eta 5 punturekin daude baita ere, Puño eta Kiaputxi eta Asier Maeztu, eta Astarloza. Fermin. Moreno hementxe dago prest Amerikanean parte hartzeko, baina bitz, José Manuel, enhorabuena, creo que venciste en esta misma prueba en Keating el año pasado y has vuelto a ganar. Supongo que has comenzado bien la tarde. Sí, bueno, de momento hemos empezado bien. Bueno, regular porque el compañero ha empezado con vómitos y eso, y ya verá ahora esta americana cómo se nos da. El año pasado también tuviste algún problema, creo que se cayó tu compañero. Sí, se pegó un golpe de rodilla también, el mismo, y otra vez. Me tuvieron que poner el de recambio, a ver si este año esperemos que no haya que meterlo. José Manuel Moreno. Pozi dago, proba berezia, bere proba hori irabazi du. Eta izan nabaitzen da, ba, bere arpeia ikusita, ba, oso pozi dago. Orduerdiko Amerikarra, ba, no, ez da... Ez da oso luzea, orduan azkarra egitzeko, lehen no bezala zitzen dute, ba, goak inazi dira, eta... Aurreko apizi bizi joan da. Baldimeta, hola zeitzen dut. Aurreko apizi bizi joan da, eta... Itxura guztien arabera, bigarren honek ere aurreko bide berbera eramango du. Hori zen egin duke. Bizi-bizi izatea. Eta borroka estua ikusteko aukera izatea. Munduko pistarri gonenen artean hemen Anoetako belodromoan. Amairu bikote dira Jaun Andreok. Favorito nagusiak momentuz pronostikoak betetzen ari dira. Martinelo eta Pila italiarra, Risi eta Besar suitzarrak. Hordi hautsi egin gabe, zeikapeneko aurreneko tokietan. Egitarauak, ba, ordu laur denetik orako atzerapena du. Eta hori etzaigu komeni, Peru. Gauza, puntu-puntuan, joatea komeni zaigu. Hemen ez dago, rekuperatzei, ordu erdia, hauita barri nutu, orduan ez da... Beste probetan bezala, ba, nahize retrasoakin joan, azken nahi igual rekuperatzen da, baina hemen ez dago rekuperatzei egiten katutekoan. Ze guk bederatxetan, futbola eskaini beharra dukagu. Eta pena izango da, arratsalde osoa, zuzenean pasa ondoren, bukera ikusteko aukerari gabe geratzea. Hor, ba, rekuperatzekotan, 8 atxeena dago iragarrita, ordura urdenekoa. Horixe jango balute antolatzaileek, eskertuko genieke. Zaila izango da, uste. Hasi da, bigarren Amerikarra. 30 minutuko iraupena du, gogoratu, sailkapen buru, Risi eta Besar suitzarrak, eta Martinero eta Bila, italiarrak, 29 punturekin daude bibigote haue. Euskal ordezkari dagokienean, momentu itzulirik galdu gabe, Maeztu eta Astarlozak, haikukoak. Itzuli bat galduta Zubeldia eta Martinez, eta bi itzuli galduta Miner eta Astarloa. Koldo Aldalur lankidea ere hemen da, nonbait, ez dakit, zein ingurutan, baina badakit zeinekin. Ruben Beloki irekin ez, Koldo? Alatxe da bai, Ruben Beloki irekin gaude, eta hemen behin baino gehiagotan izan dizugu. Txirrindularitza dela, garrantzitsuena errekirolarekin batera, baina bueno, jende asko etortzen da, jende desberdin asko, eta horien artean Ruben Beloki ere. Ruben, arratsaldeon. Buenas tardes, arratsaldeon. Bueno, vaya ambientazo hoy aquí, Pues sí, la verdad sí, un ambiente extraordinario, la gente está como loca y pues bueno, nosotros aquí abajo también muy contentos de vivir esta fiesta del deporte y bueno, disfrutando. Nos han comentado que te gusta Cipollini, que bueno, es
bueno, un poco, no un ídolo, pero una persona a la que te atrae mucho, ¿no? Capucci. Cipollini, perdona. Ah, Cipollini, sí, sí, no, es uno de mis corredores preferidos y, bueno, nos van a entregar, creo que él y Buño también los homenajes que nos van a hacer y, pues, muy contento de estar aquí al lado de estos superfiguras y la verdad es que, bueno, un poco, pues, bueno, viéndolos así de cerca, pues te da mucha alegría, ¿no? A los deportistas normalmente os gusta el deporte, el ciclismo es uno de los deportes favoritos. Hombre, para ver, desde siempre me ha encantado por la televisión. No he practicado porque para la pelota no va muy bien y tal, practicar un deporte en que tienes que estar todo el rato, pues bueno, agachado, andando en bici y tal. Y bueno, no he practicado mucho, pero a nivel de aficionado, pues bueno, he llegado incluso a ir a los Alpes a ver el Tour y tal, y me ha gustado mucho desde siempre. Pues Rubén, que goces mucho con estas 6 horas. De acuerdo, muchas gracias a vosotros. Rubén Beloki. Buruz buruko txapelduna, Cipollini bere kirolean handia den bezalaxe, Beloki ere alaxe da berean. Burlatako atzelaria, pelotari ikusgarria, esan bezala. Egungo buruz buruko txapelduna da, Ruben Beloki. 2:50 lasterketa daramago. Eta hori duzue, Tigizon, gainerako jaurre hartuta. Bofetan lapaxe eta gaine horiek itzuli bat dute galduta. Eta beren asmoa ikusten dugu, ba, hori rekuperatzea dela. Lehen bailean. Bestiak ba, markaje kontrola handia da, hor favorito handia hori txartean. Eta lehen no itzuliak adulteko, ba, normala da, guaguan saiatzea rekuperatzea. Horain buruan, Steinbeck, entzitzen ere, Van Slijeren ordez, azke momentuan etorri den Alemaniarra. Berarekin batera Tori. Hau ere Alemaniarra da. Itzulia hartzera doaz. Sartu dira. Bira ba, jaburua jarriko dira. Sartu dira. Beste denei itzuli bat sartu ondoren. Ba, beste bi bikote, itzulirik aldu gabe orain. Golf Torik, La Paz. Banez egin zaten anindua, baina Skipek esan behar dugu. Laster izango da aurreneko esprina. Orain Buffy. Adreno Buffy tarte egin nahiean. Buffy saikapena momentu honetan, hirugarren dago, itzulirik galdu gabe. 10 puntu dituzte Buffy eta Kolinerik. Eman dio erreleboa Kolineriri. Va de favor a Claudio. Sin la verdad, Chan Aymar. Ahora en Alberto Martínez. Alberto Martínez pasa a Itarra. Verá a Colinelli. Alberto Martínez pista. ¿Te sentí bien? ¿Qué zona da? Va, MN. Donosti inguruko txilindroriak ni uste gehienak ohitura badutera ba pistan hitz gutxien azizatu mailean nahiko proba egiten dira eta orduan bueno, uste baita ere beti gomendi izaten dara hori gero bidean ibiltzeko. Hortxe duzu, pasaitarra Alberto Martínez Errojoaren kontrako espezialista da urten egingo du bere bigarren urtea profesionaletan. Eta pistan behin baino gehiagotan entzun izan dioz berari ere gustora ibiltzen dela. Eta baduela ohitura, ona noetara etortzeko, baita errepideko denboraldia bete-betean dagoenean ere, tarteka marteka gustatzen zaio. Pistan sartu eta... Itzuli batzuk egitea. Lasterketa buruan, Laukizon. Ere Buffy. Aymar Zubeldiak, berriz ere Alberto Martínez egin dio txanda.
Mandi Herrera. Gutxi ere hor da, laukotean. Adriano Bafi, Alberto Martínez, Aimar Zubeldia. Usurbildarrak ere aurten egingo du bigarren urtea profesionaletan. Aurreneko esprinak ez du aparte behar. Itzuli hau kordatzen ari dira hartze, baina bueno, ya, metro gutxi falta diote eta... Ja, sartuko dira uste. Oie, ja, beste sartuko dira bai. Ja, lan asko egita gero, eh? Baina, txaputxi guztien dugu hoi hau egitekita arnaz ezin hartu dugu neko lanak egin dabil. Gatikan, itzuli hau, ba, baita ere bestiak neko azkar jondire eta ustean edizu hiru lau itzulitan hartzen, ba, da, eh? Oso gogor egiten da. Hau egertatzen ari zaiena, lan handi ari dira egiten itzuli bat hartzeko eta gero itzuli hartu eta hor eraso aldiren bat izango balitz erantzuteko komeriak. Gointxerezela. Polineli. Polineli sartzen ari da. Euskaltel Euskadiko ordezkaria ere bai. Baina asko ari zaie kostatzen. Hiru itzuli geratzen dira nonbait esprinerako. Eta lehen esprinaren atarian. Ba, sei bikotek itzuli bat sartzea lortu dute. Aurrena Golf eta Torik eta La Paz eta Steinberg izan dira eta ondoren ba ikusi ditugun lau hoiek. Hemen nabaitzen hasi da errimoa zein etortzen da, ba, probak egin da ondoren. Eta ez da berdina naiz pistan preparazioa egin edo kilometro mordo egin, beste errimoa egatzen da kompetizio ondoren, in ondoren. Bafi eta Colinelli nentzat jarriko da saikepena ondo, hor da Colinelli buruan, orain itzuli hartuta. Colinelli da buruan. Beraz, Erne italiar hauekin. Hauek ere azken sailkapenari begira kontutan hartu beharko gizonak baitira. Aurten Stuttgarten eta Grenoblen izan dira irabazle. Bafik Stuttgarten kapes izan zuen lagun eta Grenoblen hemen sei orduetan ditugun biak. Bafi eta Colinelli. Lehen esprina ikusi ondoren. Jodezagun berriz ere Koldo Aldalor lankidearen gana, oker ezpanaiz, aldamenean baitu honek Euskal Herriko aizkolarien txapelduna. Koldo! Alaxe da bai, gurekin dugu Jose Mari Olazagasti. Lehen pare-parean ikusi ditugu Mario Cipollini eta biak, eta Aze Isko pare kilotan alde pixkat badute, baina tamainan eta itxuran biak ere mutil bikainak arratsaldeon. Hola, berdin! Bueno, giro bikainaz egok behintzat, laneako egokitea. Bueno, va, ahí estío que en viste pero pues que vacío, baño giro oso nazio. Zer modu zetorri aiz? Bueno, se ja bergoio, entramento gutxi, baño ondo, ondo. Hau ez dut zuentzat hain gara iona, nahi ditzen dugu parte hau etzea teoten udaran bezala. Ez, abostua jokatu ezkete geni utzita ondo nitxe biskat eta bai, azkareko asti honetan iniski, bai, hiru bat entramento honak, baino horrekin etzi bezarre, horre dema biskabi hartik entarnatzeko hau esprineko lan badek eta ni uste beti ondo itzenek esprineko lan baino betetzeko ere espadoa preparatu bete azkarrik ez. Txapelketako lan erdia, gaurko hau, zenba denbora bezalako espero dezue ikusita segur dauden. Bueno, eurra garbi eta etxabal maia eurra bastante zamorra ditu.
Eta amaziba minutuleak ikuskiu. Zorte izan dezala. Bueno, hain bestira, berba. Bestik eperba, etorgetuko eta... Zorte asko. Ego arte. Eta ala komeni besteak ere preparatuta etortzea. Amazi minutu inguruko lana. Kalkulatu du, Jose Maio Lasagastik. Proba bukatu ondoren, izango duten saio horri begira. Horatu, Euskal Herriko txapelketa izan duten lanaren erdi egin beharko dutela. Hau da, bi kanaerriko, bi irurogiko eta bi oinbiko. Hori ordeak ero izango da, sar gaitezen berriz ere. Pistan, bigarren Amerikarra dago jokuan, gauzak estu-estu, lasterketa bizi-bizi. Eta beste itzuli bat. Beste itzuli bat, sartzea lortu dute hor pikote batzuk. Laster emango ditugu, sailkapena nola den. Taldea oso osorik aspaldiko partez. Horuz de Mario Cipollini. Taldea oso osorik. Eta sailkapena. Kapesta de bide. Zuen irudietan. Risi eta Besarta, Martino eta Bilak, lehen bezala segitzen dute. Hogeita bederatzina punturekin, aurreneko bitokietan, Bafik eta Koloniek. Kapez eta Debilde, ba, itzulia irabaztea esatzen hasi dira, erasuan. Baina ez dago atzean gogorik uste. Eta hortxe, amairuko tropelo hori, ba, hautsita. Amairu oita sei. Etien de Wilde dau. Berrogeita bat urte ditu, Celtic Arronek. Laro gehian egin zuen debutzen beraz, urte pila bat, badan amatza, jadani profesionaletan, hau gehi inguru. Kapes berriz hau, hau ere errapidean ibilitako gizona da, Andreas Kapes alemaniarra. Bere garaian, giroan etapa bat irabazi zuen. Hogeita amairu urte ditu gaur egun, Andreas Kapese. Sei egunetako zirkuituetan, buru belarri sartuta da biltzazken urteotan. Biak, bai bat ala bestea. De Wilde munduko txapelketan, Amerikarrerakoan. Urrezko domine izan genuen, abuztuan, Bordonen egindako munduko txapelketa horietan. De Wilde korduan, Gilmore, australiarra izan zuen, lagun eta sei egunetako zirkuitoari dagokionean, ba, Berlinen eta Leipzigen. Izan dira irabazle bi hauek, De Wilde eta Kapes, eta Kapesek beste batean irabazi du, beste sei egunetako proba bat, ez du garten Adriano Bafirekin batera. Tarte egiten ari dira Peru, atzean hasieran erreakzio izan da, baina orain itzuli laurdena baino bai, zerbait gehiago dago. Baina uste itzuli erdila inguruan, baina asko zazkarre duzte horiek eta beste baitare kenduko dute itzulio. Kapes. Andreas Kapes ere Euskal Herrian errepidean proba bat irabaztakoa da. Oker espanaiz, laro gehieta marrean Toshibarekin Eibarko bizikleta zen orduan. Etapa bat irabazizan Kapesek eta urrengo urtean Euskal Herriko itzulian beste etapa bat irabazizuen. Laro gehieta maikan izango zen isto kaldearekin. Oso txindori ona da, azkarra da eta gainea behetzeko behalde ba aldapatan nahiko ondo pasatzen da, orduan Euskal Gitzurien dudarik gabe etapa diazteko, ba, hilo bat dugu, zergatik gane etapa gehienak hemen aldapa bat dago. Eta giroan ere badu, garaipen bat. Turren ez euskitzen dugu. Ez, turren ez du, pero. Turren ez du, baina giroan bai. Itzulia hundiei dago kenean, garaipen bakarra giroan. Suizan, bai, gortzen ari, Suizan iratzen du, bat baino bire gainea urte batean. Erne Suitzarrekin, mugitu baitira Risi eta Besar, Martinelo eta Pilak ez dezatela Lorikar, hor duze Besar. Itzuli erdia inguru orantxe Besartentzat. Eta atzean ez dago reakziorik. Ba, itzuli hartzera doa. Itzuli hartzera doa bikote suitzarra. Risi eta Bersar, laro eta magostean izan ziren hemen anuetan, sei orduetan irabazle.
Sartzera doa, Risi. Besar txanda, eta hor da. Taldean da, Besar. Zora harria, hau da ikuskizua. Kaina hartzen dute itzulia denu gutxian. Eta gainera oso erne dute eta ja berriz ere baita ere jarri dira burua. Eta aurrera Peru, eta aurrera doa. Eta atzen ez zote da inor mugituko. Badi joste. Egin esan hori ja uste de gerik izango litzakela. Eta atzeko ez uste... Orain izan da reakzioa atzean. Eta Martini Roberta. Eta birak hartu dute buruan. Bai, hartu beharko dute bestela. Bai, favorito audientako dia, bai baita bat eta baita bestiak. Horrean erne omarra hor. Hortxe sartu dira. Martinelo buruan. Arratxaldeko bosta jota ditugu, Jon Andreok, eten alditxo bat egin behar dugu. Labur, publizitateari tarte bat egin beharrean gara, hori bai, bere alagara berriz ere, Donostiatik, Donostiako Anu eta Belodromotik, 6 ordua gaitzezkizu eskaintzen, zuzenean, orantxe arte. Juan Llanerasi txanda, horiek direi azko irabazleak, eta hemen duzue, publizitatean ginen bitartean, izan den esprin arrepikatuta. Esprin estua izan da, Silvio Martinelo sartu da biurgunean buruan, Goikaldetik Andreas Capes, Urdinez. Atzean orain Colinelli, Martinelo aurrean. Eta berak irabazi du. Silvio Martinelo izan da, azken esprina irabazi duena. Bigarren Colinelli eta hirugarren Andreas Capes. Ez da inolako zalantzarik izan. Guaianeras buruan. Guaianeras Mallorquiarra. Berriz ere uste dut italiarra esartu direla buru-buruan. Horain jakingo dugu, zer dioen fotofinisak, hor segitzen du... Alzamora. Alzamorak buruan, eta atzean ikusiko dugu, esprinak ze orden hautsi digun. Hemen ari gara ikusten, errepikatuta, taldean... Esprina, nola joan den, Colinelli, goikaldetik Martinelo, eta behekaldetik De Wilde. Martinelo eta Colinelli artean dago. Aurreneko postua, pelotoiari dagokiona, aurreneko eta bigarra jakina. Eta beran, Andreas Capes. Eta orantxe. Hemen Colinelli, Martinelo, ez da gipa. Peru, zer dios du, behar bada Martinelo, goikaldekoa? Goikaldekoa, nintzen. Goikaldekoa? Bigarren Colinelli eta hirugarren Capes. Eta lana ondile egiten ari dira, bai Altzamora eta Llaneras. Berak itzuli hori baitere beste izartzen eta kostatzen ari dira, nire nire uste lortuko dutela. Hauen espezialitatea. Hau xera, entzutzen hartzen. Lehen urtean azareko momentuan erazututen itzulia eta... Horren eskerraz, bai da zituko iabzi egin zuten. Llaneras Altzamora lasterketa buruan, itzuli hartu nahian, guk Aldalur lankidearen gana jo behar dugu. Lehen Olasagastirekin hitz egin du, ja, orain zein duen, Koldo. Veteranoa du nerekin, Mikel Mindegi hain zuzen ere, arratsaldeon. Berdin. Bueno, lehenengo impresioa, beroarena, ez da, Mikel, Llanerako uraldi epeltxamarra daukago horremen, Donostiako belodromoan. Bai, hor, kanpotik sartuta mentxate, ala, nabari da, hemen oso bero ondi da, hola. Lanari buruz, zer, egin beharreko lana egokia horrelako ikuskizun batetarako, luzegia ez, baina nahikoa bai. Bueno, ez da luzea, baina uste dute nahiko izango lagubetako. Jok, hasiko beha lemizitik eta nahiko luz izango bai. Olaztaztik zioen, 16 minutu kanpotako ituzuela, ez da egit, asko xamarra zote den. Behar bat ez txugu botako 16an, pasa ingo beha behar bat. Ne, gainea,
Ordu bitan edo esibizio bat indana hor itxurene, Naparroan, eta pixka nekatuta ere, bai? Biharren saioa dut, eta beti ere biharren saioan ez da behar bezalitzen. Zeure oiturari jarraituz, lehen da biziko gauza, enborroi begiratzea. Ze tankerako egurra egarra dituzte? Bueno, bai, etorri gara tiempo, eta enborra bizka behitze beti guztien zaigu, adar batzuk eba daude, eta aben, nondik nora ies egin adarro hil, eta hola, pixka begiratu beti bai. Mikel, pozik alagarria hartu genuen, jaien genuenean apostu kontuak ere baditugula, berriro ere hanen bozok plaza irtetzeko eta zenbat zaren erakusteko. Bai, egia esan hori da, ba. Aspaldi honetan joko gutxi jokatzen da, eta ez dakit, jendeak elkarren bildurraz edo zertaz, eta ba, pixka animatu hori zen ba, jokoa jokatzea. Ba, pixka preparatu eta, bueno, erakutsi goet, ba, zeta jadauketen urteokin. Oguenan hon bezala egotik ez da, baina, bueno, ikusiko da, preparatzen saiateko naiz, eta haber lan hon batek egin, eta jendeak guztu uzten duten. Egile alda, egu raundilagoa nahi zenituela, bera baino. Bai, hori egia da, ni egu raunditan uste dut esperientzik egi dauketela, eta hor nahi nion atakatu baina alferri zenarekin. Ez zen, eur txikitatik ateatzen da, bueno, azkenean ba, iruriontzeko agaztzea lortu nuen, da, ba, uste dut nenen nahiko lan badeula. Ezkerrik asko, Mikel, lanun egin. Saiatuko gara, bai, zueri. Eta Fermin badakizu ezin den albistea, azkeneko ordu hauetan atera dena, hain zuzen ere apostu egingo dutela, Mikel Mindegiak eta Antonio Zenozeainek, amar kanaerdiko eta amar irurogei jontzako apitilaren lauean izango da Donesteben, eta, bueno, errikiro zaleak ninguzdu pozik gaudela, horrelako apustu epeti saltxa berezi ematen diotelako hain luzea gertatzen zaigun negu honi. Horrela da, ez dago etxeaneteko Mikel Mindegia, urtetan aurrera da, baina beste erekzioen bezala, etxeanegoteko denbora gero ere izango da. Oraintxe sartu dira, ondo kostata janeraz eta altzamora. Esan, esfurtu handi egin gertzen dute, eta oain da momentu txarra erasuan azte maten daia besteak, Suizerak beti oso erne, bai esprinian, bai itzuri gartzen. Lan handi egin behar izan dute, iazko irabazelek, janeraz eta altzamorak, itzuli hartzeko. Baina, hartu dute. Eta peruk esan duen bezala erne orain, bakarama mugituko balitz. Indarrez, ia. Hemen talderen esprinari gara ikusten, errepikatuta. Hor, Suitzarrak aurrean, italiarrak ere bai. Martinelo, Risi, goikaldetik ez dakit, Bafi edo Kolinen izin den, Bafi. Risik irabatzi du taldeko esprina eta esan bezala Llaneras eta Altzamorak itzuli bat sartzea lortu dute. Bafi, Risi eta Martinelo. Amai puntu Llaneras eta Altzamorarentzat. Zortzina, Risik eta Besartek eta Martinelok eta Bilak, Zazpina, De Wildek eta Kapesek eta Bafik eta Kolineli. Pepineko sarikapena da. Bigarren Amerikarari gatzizkuzu eskaintzen, zuzen zuzenean. Donostiako Anu eta Belodromotik. Euskadiko sei orduak dira hauek, 21. Garren ekitaldia dago jokuan. Munduko pistarrik onenak, leian, berriz ere lehenko protagonista berberak, lasterketa buruan. Hau balik azken dugu izatea, ez duen? Hau da azkena, Risi, Martinelo. Llanera zere hor da. Ia. Llanera. Llanera. Baina, goikaldetik azkenean, Juan Llanera zizan da esprinen irabazle. Eta harri garri samarra da hori. Harri garri, gire zarrea ez da, hola, zuzitzen dira, nirguten dugu baita ere. Momentu honean daola eta bitek egin esan oso bikote ederra egiten dute, bai Altzamora eta bai Llaneras. Eta Peru egin dute lanarekin, orain esprinia. Lana luzea eta gorra, diuzte, ditzuliek lanak egin egiteko izan dudala, asko kostatua egin zuen. Hor dute berriz ere, amaiera errepikatuta, bihurgunean, Risi, Martinelo, goikaldetik Juan behar izan du Juan Llaneras Mallorquiarrak. Eta... Azken gerri golpean, aurre hartu die. Argi eta garbi. Bruno Risi, Silvio Martinelo eta Juan Llanera. Ara
atxerdeko postak eta laurden dira jan Andreok. Bigarren Amerikarra bukatu da, bere ala izango dugu sailkapena irudietan, bien bitartean, azken esprinari gara ikusten, behin eta berriz errapikatuta. Ondoren aizkolarien txanda, bostetarako zegoen, iragarrita beraz, ordu laurdenetik orako atzerapenarekin segitzen du egitarauak. Aizkoran, Jose Mario Lasagasti, Donato Larretxa eta Mikel Mindegi izango dira. Egin beharreko lana, kanaerdiko bi, irurogiko beste bi eta oinbiko beste bi, denera sei enborre bakitzea. Hau da, Euskal Herriko txapelketan izan zuten lanaren erdi egin beharko dute hemen, Anoeta eta Belodromoan. Pantalla erraldoia, hor duzu zailkapena, 17 puntu, Llaneras eta Altzamoraren zat. Martinelo eta Bildak 11, Risik eta Besartek 10. Ondoren De Wilde eta Kapesa geri dira, 8rekin eta 7 puntu, Bafi eta Kolinelirentza. Hauek, bigarren proba honetako puntuak dira. Aurreko egin batuta, laster izango dugu emaitza. Iapuchi. Antolatzaileek omenaldi txiki bat egin nahi die Iapuchiri eta Buñori. Eta hori izango da. Garaipen handiak lortutako gizona da. Eta Nagore eta Belokire hor dira, beraz segurenik Iapuchi bera saria ematera edo oroigarria ematera joan izango da horra. Ben, Ruben Beloki koldo aldalurri izan dio. Txipolinik eta Iapuchik non behar zietela oroigarriak. Eta horretarako joan gozen Claudio Iapuchi. Hor peluseko gune nagusira. Lauterriko txapelduna, irurtzungo pelotaria, Jorge Nagore berarekin batera, Ruben Beloki, buruz-buruko txapelduna, Nafarrak bia. Enrique Erentxun elior dabil, Jani Buño oraindoa. Beraz Txipoliniez, Iapuchi eta Buño dira. Eta demora aurreko, Bermin. Demora aurrera da, bai. Eta atzera penak erotzen handiagoa. Eta gure... Hau egitarra banet zegoen, baina... Egitarra banet zegoen, orduan... Iragarrita bai bat zegoen, omenaldi xume bat. Izan gozela. Ahi patutako... Azkanean ordu erdi bat izango dugu bat zegoen. Buño Belokiri eta Iapuchi Nagoreri. Bendearen txaloartean. Gaztela nintzat, Laura Gerkarrekin, txaloa! Behin eta berri zanoetan! Gena den, Peru uste dut gaurko txalo sortari Peruena Abraham Olano nintzat, gordeta izango dut atzeko zaldea. Bai, gena oso, nire merezia izan dudela, zertikaren, bueno, munduko txapelketan erroko kontra eta Espainiako itzulia beste eta bar irabazi ondoren uste dut ondo merezitua. Urtero egin hori dio antolakuntzak txirrindulari bati edo eta pertsona jakin bati omenaldia eta urten omenaldia polita ikusteko ez dago esan beharrik
Esprina hemen, aurren ez baina atzean erabakitzen da. Azkena pasatzen dena, elmuga marran, azkena dena, ura kanpora joango da. Dortxal zuridunak izango dira. Bi txuliz behin, esprina, eta esprina esan bezala, atzean. Elmuga marran azkena, ura kanpora. Dortxar zuria goratuko dizkizuet. Llaneras, Buño, Risi, Martinelo, De Wilde, Bafi, Golf, Heiz, La Paz, Moreno, Zubeldia, Miner eta Maestu. Amairu txirrindulari pistan. Ia zein den azkena. Martinelo. Moreno, Martinelo, bilegor oso inguruan ziren. Ia gure irudiak zer duen. Moreno, Moreno, Moreno kanpora. Ez dago dudari. Beraz, Moreno kanpoan da. Hamabi geratzen dira. Gaina ez badi madia gauzak aldatu, lehen horitzat izaten ziren, atzeko kurpilak ini egiten ziren begiratu. Bai, orain ere bai, orain ere bai. Orain ere bai, pero gauza ez dira aldatu. Ez geha horren zarra goduen. Horret ez horren zarra. Txobin, pero nena hemen ikusi zan dugu. Euskadiko sei orduetan, aurrenako edizioan, ez? Pero? Bai, jauna. Bandera urte mordo. Era sei ordu hauek, bizikleta gainean ere, bizi izan zenituen zu? Bai, izan dut bi aldiz. Bigarren aldi izan zen abogara ginuen, eta omenaldi oso, oso berezia. Laro gehian ere mentzen jen ordua. Oso ederra egin ziaten, bueno, Gipuzkoako soziade guztiak, elkargo guztiak egin ziaten ba, oso opari eder bat. Iruita menetxean aurrenko edizioan, bigarren egintzen nuen, Linares egin batera. Svensson eta Bousaier izan ziren irabazle. Ia zein den orain azkena, ia zein den azkena, Suitzarra, ez bederatzi zenbaki duna, La Paz. La Paz kanpora. Ikusten ari nahi zen ez, Peru, hemen asko ez dute disputatzeko asmorik. Bai, hori, ematen du, itzuliak aldua dutenak, ba, asko ze zari gotra, begei ime dute, ba, ni ustez, ba, saiatu, ba, lehen gurtien intzuten zela, janeras eta horiek, itzulia hori irabazten, eta hor, puntuak garrantzi bat dira, bai, baino, ortako dut mar dute, bai, itzuliak aldua, bai, aldua, batzu, ba, nahi dute, saiatu itzuli hori rekuperatzen, o bestiari kentzen, eta, bueno, indarrak azkeneko ordu arte, ba, jasotzen. Risi orain ere larri zen, ez dakit, bai, bera izan da, Risi izan da. Hauek, saikapen nagusiari dira disputatzen, hauek puntuen beharrik momentuz ez dute, itzuli baten aldearekin dabiltzalako, eta indarrak azkenerako gordena dituztelako, ia urrengoa zein den. Gora ezagun, itzulia galdutako bigoteak zein diren. Buño Kiaputxi, Wolf Dorik. Zazpia horren kanpora. Wolf. Zaten nintzen itzulia galdutako bigoteak. Ondorengo hauek direla, Buño Kiaputxi, Wolf Dorik, Heils Madsen, La Paz Steinbeck, Moreno Cabrero, Miner Astarloa eta Maestu Astarloza. Bi, lau, sei, zortzi geratzen dira pistan. Miner orain azkena. Eta orain, Maestu. Asier Maestu. Eta hemen ikusten dugu, orain arte, oso ondo dituzten hor, gutxi apetzen dugu, baina Zubeldia eta Martinez, itzuli bat bakarra galduta. Bai. Asier Maestu, kanpora. Azkeneko tokian. Ia, Miner doa azkeneko tokian. Bere aurrean Bafi, Aimar Zubeldia, Llaneras, horiek dira azkeneko laurak,
Aimar Zubeldia kanpora. Aimar Zubeldia laster izango dugu errepidean. Oker espana ez demoraldia Palentzian astekoa du. Pero Murcia eta Kataluniako semana egingo ditu. Miner berriz eta azkeneko tokian, bere aurrean Bafi, Llaneras, Buño. Aurrerago De Wilde. Hernani Arra. Kampora, horrengo ez da libratu. Igor Miner, Kampora. Bost geratzen dira. Janera segatu du burua. Azkeneko tokian Adriano Bafi. Bere aurrean Buño. Hales. Ba, probarik egin aurrean egin du. Eta orain kanpora. Lau geratzen dira. Llaneras, Buño, De Wilde eta Adriano Bafi. Orden aurretantxe. Llaneras, Buño, De Wilde eta Bafi. Bafi azkena, De Wilde orain. Etien De Wilde kanpora. Etien De Wilde. Veteranoa kanpora. Llaneras, Buño eta Bafi, irurak ere errepidean ibilitako txirrindulariak dira. Joan Llaneras, 11 taldean ibili zen. Iaz US Postal taldean egin zuen denboraldia. Aurten ez dut uste momentuz talderik duenik, hau ere Miner bezalaxe Muñozen talderako baitzen. Bafi atzean. Bafi. Bafi. Ikusgarria da, Llaneras, eh? Beha buruan horremeste ditzuli egin ondoren, ondikane mantenitu da, eta, bueno, gutxikin ba hor dago. Buño eta Llanera. Ez da, Espainia politzango da bilen artean. Ia zeinek irabazten duen. Juan Llaneras eta Jani Buño. Badoa, badoa Buño, badoa Buño. Zaila da, zaila izango da jo pasitzeak gora. Oso zaila. Ia, ia. Oso zaila. Bai, bai, azkenean bai. Azken momentuan, gerrikolpean. Puño irabazi du kanporak eta saioa. Gianni Puño italiarra. Eta jendea pozik. Bai, bai, bai. Jendea pozik ganoetan. Errepidean garaipen asko, garaipen handia lortzako italiarra Gianni Buño, hor duzu esprina errepikatuta. Azken momentuan, azken kolpean hartu dio aurrea. Enuren nik uste ja ufartu ez da nik ere. Egitu zean betu eta azken metro horiek egin ditu zoragarriak. Aurrena, aurrena Buño. Buño, turrean lau etapa garaipen. Giroan bederatzi, bueltan bi, giro bat irabazetakoa, munduko txapelketa bi aldiz irabazetakoa. Munduko kopan lau proba, Italiako txapelketa bi aldiz. Eta turrean podiuma zapatutakoa. Ez da edo zein izan, Gianni Buño bizikleta gainean. Miguelen inguruan. Miguel Indurainen itzalean. Hor duzue, Buño ondia.
Oita maust urte, amairu urte egin ditu profesionaletan. Ia bizikleta utzita du. Milarroz nombai, justu xamaz eta bertaraino joan behar izan du. Loreak jendartera bidaltzeko. Inue estaran, zer diozu? Bueno, Aimar Zubeldia hemen txaldamenean daukagu. Aimar, lanaren erdiak egin dituzue gutxu gira beraz, sensazio? Bueno, uste baino beto, ezta. Ibili gara hor pixkat preparatzen ba egun honetarako, no? Eta bueno, ba, azken finean ba, uste baino beto, hor sartu eta ondo. Munduko honenak etorre dira eta bueno, ezin da gauza askorik eskatu, baina bueno, alegin egiten ari gara. Zenbateko preparazioa, aste batzuk, hilabeteren bat? Bueno, ba, Julianek hilabeteko ba, aurrerapenekin esan zidan ba, hau korrituko nuela, ezta. Eta bueno, ba, ibili gara ba, astean pare bat aldiz etorriz eta entrenatzen, ezta. Pizka pedaleo hartzeko eta pizka ba, peralteari hartzeko. Eta bueno, ondo, ondo. Berda, oso zaila, oso diferentea peralte hori? Bueno, esan berda, Donostiko peralte hau ba, oso handia dela, ezta. Europako handienetakoa da eta bueno, beti ematen du errespeto pizka. Bueno, oraingoz lan txukun egin duzue, buelta bakarra galdu duzue eta honenen gandik nahiko gertu. Bueno, bai, hor ari gara Alberto eta biok saiatzen, ezta. Ba, hor, bueltak hartuz eta, bueno, punturen bat ere hartu du, eta, bueno, hor gaude, ba, ez dakizik postutan gaude, baina hor txaurrean. Errepediko demoraldiari begira, iaz lasai-lasai ibilizinen, aurten zertzuai gehixoago eskatu behar zaizu. Bai, ba, asmo horretan daukagu, ezta. Ba, beste salto txiki bat ematea, nire progresio horrekin jarraitu, eta, bueno, abere, ba, emaitza eta nire nuntatzen den. Erki, ala izan bedi. Hala, eskerrik asko. Usurbildarraren hitza jasondoren, berriz ere buruz burukoa izango dugu, Cipollini eta Olanoren artean. Bigarren saio egingo dute, hiru itzuliko proba, abiadura proba da, aurreko aixi irabazi du Mario Cipollinik, euskaldun aurrean, italiarratzean, ez du esan baina, Olano gaur ari gara ikusten, lehiak eta ofizialean aurreneko aldiz, ontzeko, Mario eta jantzita Peru. Baina, eta mailota berria, bizikita baita ere txirrinda berria, ikusten dugu. Eta, a ber, lekurteko demora ematen digun. Oandik urruti dago Espainiko itzuli hori. Elitzateke txarra, iazko egitea, elitzateke txarra. Kotaio baita ere gorra izango ditu eta ez du jarko dute, baina egite esan uste dut, momentuan bitzat parte hartzatzea horiekin itzuli ederra ikusteko modu izango dugu. Bere aitziki guztiekin, berak ere uste du sinatuko lukela, iaz egin zuena aurten errepikatzea. Abraham Olano, 29 urte. Nik uste dut, bueno, ez dakit zenbat kilometro izan dut, baina beste urte eta baino kilo batzuk gutxiago, bai, ematen du. Hala dio bera. Leno uste gabean pixka hartu dio. Horain aurrean da. Eta horain uste, ba, gutxi leno no, lanak egin emoko dio. Ia. Baina bai, Cipollini zakur zarra da hori. Eta Cipollini momentu benen beste behar kolpe bat dauka. Ia, pare-parean da Cipollini eta irabazi egin du. Aiz irabazi dago ere. Bai, ikutego, nire uste baita ere, handikan egizio joteko modu bazola. Momentu hobean dago, preparazio aurreatua dauka, haren nabai dago. Berriz ere Cipollini irabazi du, beraz, honen bestez, abiadura proba Cipollini irabazi du. Gero, jazarpen proba izango dute, 10 itzuli. Hor aukera gehiago izan dezake, Abraham Olano. Hor duzu errepikatuta, Olano eta Cipollini eta Olano, azken itzulian, biurgunean sartzarekin batera jarrizteio parean. Eta azken zuzengunean, aixe hartu dio aurrea. Eta zabiadura proba, esan bezala, Mario Cipollinik irabazi du. Baina oraindik hemen gauza asko dago ikusteko, Euskadiko 6 orduak daude jokuan gogoratu, edizioari dagokionean, podiumari dagokionean momentuz, aurreneko tokian, Martinello eta Pila direla, gain-gainan dituzte Risi eta Pesar. Tartetxo bat egin behar dugu, geroxago itzuliko gara Donostiako Anu eta Belodromotik. Aurrera beraz, Jurretako estudioa.
jokatzaileak gomendaldi txikinen bat egin nahi diete. Puño eta kiapuchi, kiapuchi eta puño. Amairu urte egin ditu profesionaletan puño, bitzi du. Kiapuchi gamala egin ditu. Ez da goera bat komentzituta. Eta usteko. Berriz ere badiru diez Sandor Quintanit direkin. Kiro apukatu bitantean minipen. Korritu egin nahi duela. Ja. Txapela, behin baina behiagotan. Txapela jantzitakoak dira, bai bat ala bestea. Buño esate baterako Euskal Herrian, Euskal Bizikletan. Hiru etapa garaipen lortutako da Buño, eta Euskal Bizikleta bat irabazitakoa. Eta Donostia Lanastia klasiko irabazitakoa da. Jani Buño, beraz txapela burura eramandakoa. Eta Iaputxi, Euskal Herriko itzulian etapa bat lortu zuen. Zailkapen agusian aurreneko tokian bukatu zuen urte hartan. Elketa bukatu zuen urtean, Peru gogoan du. Urkiolan ere irabaztakoa da, Claudio Quiapucci. Donostia, Donostia ere irabaztakoa da. Elketan bukatu zuen itzuli eura. Elketan bukatu zuen itzulia, bai. Hortxe iruzue. Bi txapelduna hundi. Eta drago turrean Buño lau etapa garaipen ditu, Quiapucci giru. Buño giroan pederatzi, giroan bakarra, Quiapucci. Eta bueltan, Buño bi, eta Quiapucci ez du bueltan etapa garaipen. Buño irabazteleagoa izan da. Buño itzule hundi bat ere irabazte zion, laro gita marrako italiako giroa. Biak dira, Frantziako turreko podiuma zapaldutakoak. Miguel Indurainen aldamenean ibilitako gizonak dira. Eta gizaseme jatorrak dira, hori ere esan behar da, Peru, ala dira eta. Bai, egia, da gaina hemen jendea beti berekin oso asko animatu zen diote, txindoriak onak, zebeak, eta gaina beti hemen zaretu dira gauza honak egiten. Hori jendea beste bat duiteko, nahiz hemen eta ez zentu egiten. Gozatu edarrak hartutako gara, bi hauek. Gaina zuetzeko oso elegantik handu da, Buño, hemen? Bai, gintzona. Zuretzako ez, ala? Nei, ez dira, baitza, irutzen dira, berauna pixan barrura sartzen ditula hor, aito nago zela. Honek, garririk ez du mugitzen, ha? Ez hori. Eta esprinean ere irabaztako lortako garaipenetan, honek, bizikleta zuzen, eramaten zuen. Buño eta Quiapucci, Quiapucci eta Buño. Jose Maria Zeitzarekin, Jani Buño.